Bueno, eskerrik asko alde batetik Lemnizkatari gonbidatzeagaitik. Ezagutzen nuen existitzen zela, ezagutzen nuen gauza asko antolatzen zituela, beraz, ohore bat da hemetik pasatzea. Eta zuei ere etortzeagaitik, entzutera. Zikloa deitzen da urtarrila matematikaren bila, eta orduan ni bilatuko naiz pixka bat azaltzen zelan bilatu dezakegun eta aurkitu matematika irudietan. Ea funtzionatzen duen honek. 3 azpi atal edo jarri ditut izenburuan, argazkiak, zinema eta eskanerrak, eskaner medikoak, eta saiatuko naiz denetatik zerbait esaten. Lehenengo urratsa argazkiak, ez? Denetan esan nahi dut, aipatuko dudana dela nolabait azken 40-50 urteetan egon den aldaketa nabarmena irudien munduan, zergaitik ordenagailuak agertu zirelako eta horrekin gauza asko beste modu batez egiten ditugulako, ez? Argazkietan, ikusten baduzue hor argazki kamara bi daude eta esaten badizuet bertan diren desberdinak, horrezta asko ikusten, hemen pixka bat ikusten da, eta noski ezagutzen duzue gazteak ez zareteno, gazteok uste dut modelo bakarra ezagutuko dutela, baina besteok ezagutzen genituen, barrutik argatzen ziren ohiko kamarak, pelikula sartzen genituenak, eta kamara modernoa. Kamara modernoak ez ditugu barrutik ikusten, baina halako gauza bat edo omen dute. Hor, ez dugu pelikula bat kargatzen, hor ez dago soporte fisiko bat bestearen moduan gero eraman behar izaten genuena errebelatzen, horrek argazki bat egiten duenean gordetzen du memoria baten, izan daiteke berak duen memoria, barruko memoria bat, edo izan daiteke txartel baten, eta berdin funtzionatzen du horrelako kamera batek, edo seguruenik denok gutxikoan daukazuen telefono horren kamarak, ez? Eite dituzte, holako argazkiak, tamainaren arabe ez dakit hortik ikusten duzuen, argi ikusten duzuen edo ez argazki hori, behar bada ikuste dituzue kuadrotxo batzuk daudela, eta batek pentsat dezake, horrelakoak, horren esan dezagun txarrak ez direla bere kamarak, bere smartphoneak egiten dituen argazkiak, beste honen antzekoak izango direla, baina berez, pilak dute atzean prozesu bera, ez? Pilak dauzkate pixelak. Aurrekoak zeuzkan horbean ikusten dituzuen pixel horiek, hau da, pixela da kuadrotxo bat, 340 bider 240 bada, alde luzeak 340 zati eginez hori izango da pixelaren aldea, eta vertikalak 240, horrek ditu 60.000 pixel inguru. Baina honek ditu iaia 4 milioi pixel, ez? Orduan, pixelak denak dauzkate, baina gure begiak ikusten duenaren arabera, batzutan ez ditugu nabaritzen. Argazki horrek, urrunetik eta horrela ikusita ez ditugu pixelak ikusten, baina ordenagailuan hasten bazarete irudia handitzen eta handitzen, zatitxo baten ikusten duzue horko zatitxo batek horrela emango luke eta hor ikusten dira pixelak, eta beste horko batek horko pixelak, ez? Bueno, orduan, argazki guztiak, argazki digitalak, ikuste egitura, horrelako egitura bat. Digitala, aipatzen dugunean, jakin modu zuen oski, digitalak esan nahi du zenbakizkoa dela. Frantsesez numerik deitzen diote, argi eta garbi zenbakizkoa. Aipatzeko digitala dela. Eta, orduen argazki bat, zuen kamarak, dela benetako argazki kamera zuzen bat, edo dela telefonoan kargatuta daukazuenak, klik bat egiten duzuenean, egiten duena da zenbaki pilo bat sartu kamaran. Pixel bakoitzari ematen dio kolore bat eta bakarra. Eta kolore bat dira 3 zenbaki. Ikusi ditzagun pixka bat hori
zelan egin zen, zan dezagun errudunak, komatxo arteko errudunak, duela 50 urte egin zuten asmakuntza bat, gizon hauek egin zuten asmakuntza bat dela, ez? Eta da, holako CD, karga akoplatuko gailua edo den zerbait, hauek ez zuten hau asmatu pentsatuz honek balioko digu argazkiak egiteko, hori askotan gertatzen da, zerbait asmatzen da helburu batekin, pero beste gauza baterako balio du, ez? Horrek, tresnatxo horrek egiten duena da, heltzen den argia deskonposatu eta zera baten, eskala baten arabera, kolore bat eman, kuadrotxo bakoitzari, eta kolore hori 3 kanaletatik edo 3 koloretatik konposizioa eginez egiten du, ez? Orduen, nolabait, irudi baten, kolore horiek, oinarrizko kolore horiek dira gorria, berdea eta urdina. Askotan ikusten baduzu ordenagailuetan eta kolorearekin lan egiten duten aplikazioak ikusiko duzu RGB, Red, Green, Blue. Orduen, puntu bakoitzak, kolore bakoitzak, dauzka parte bat gorri, parte bat urdin eta parte bat berde. Kentzen baduzue urdina eta berdea eta geratzen bazarete gorriarekin bakarrik, daukazuean goian dagoen hori, berdearekin bakarrik hori eta urdinarekin bakarrik hori, eta denak elkartuta, emango lizukete hori. Bueno, berez RGB da kolore bat definitzeko, esan dudan moduan, behar dira 3 zenbaki. Ze zenbaki? Zenbaki edozein? Ez, zenbakiak eskala baten, 0-tik 255-era. Orduen, adibidez, goiko kolore hori da 160 gorri, 160 0-tik 255-eraino, ez? 160 gorri, 87 berde eta 128 urdin. Mugitzen badituzue koloreak, hori ordenagailuak ematen dizkizuete olako aukerak, mugitzen badituzue zenbaki horiek, ipintzen duzue gorritik gehiago edo berdetik gutxiago eta mugitzen dira koloreak. Zergaitik 0-tik 255-era. Hain zuzen, ordenagailuek egiten dituzten lan 0-ekin eta 1-ekin, ez? Bi oinarrian. Bi oinarrian 8 zifra, 0 eta 1, erabilita idaz daitezken zenbakiak dira 0-tik 255-era. Horko eskala horretako zenbaki bat emateko behar ditugu 8 zifra 0 eta 1. Eta hemen daukazue, hau da lehenengoa, hau da bigarrena, 87, eta hau da hirugarrena, 128. Beraz, kolore bat definitzea da olako zenbaki soka bat ematea. 8 zifrako, olako zenbaki bakoitza da ordenagailuen hizkeran da bit bat. Eta zoko bat da byte bat, ez? Orduan behar ditugu 3 byte. 1, 2 eta 3 kolorea definitzeko. Bekoa eta goikoa kolore desberdinak dira. Baina, mugitu ditut bakarrik pixka bat parametroak, 160-tik pixka bat gehiago, hau pixka bat gutxiago, ikusten duzue koloreak nahiko antzekoa direla, hemen oso handia da irudia, baina orokorrean oso antzekoa dira. Zenbat kolore ematen du eskala honek? Ematen ditu 16 milioi kolore inguru. Gure begiak detektatzen ditu 16 milioi kolore? Ez. Eta hori izango da, garrantzitsua gero, matematika sartzen dudanean irudietan, aipatzen dudanean argazkietan, hori importante izango da. Pixka bat mugitzen badituzue zenbaki horiek, berdina da, ez? Bueno, baina gogoratu behar duguna momentuz. Kolore bat dira 3 byte. Zidazue lehengo eredura itzultzen, argazki bat egiten dugunean, esan dugu beti ditugula
pixelak, ez? Zenbat? Pilo bat. Orain saltzen dizkiguten telefonoetan beti azpimarratzen dute, eta dakarren kamarak ditu 15 megapixel, edo 20 megapixel, edo ja 40koak eta guzti daude, ez? Eta ematen du, geroz eta pixel gehiago, ez dakit txuleta hobea dela saltzen ari direna. Segun eta zertarako, niko haindik ez dut ulertzen zertarako egiten dituzten 20 edo 40 megapixeleko kamarak boltsikoan eromateko. Zer da, zan dezagun 15 megapixel. 15 megapixel da 15 milioi pixel. Bai? Pixel bakoitzak esan dugu 3 zenbaki, 3 byte. 15 milioi bider 3, 45 milioi byte. Bueno, pues holako kamera bat badaukazu, klik egiten duzuenean argazki bat ateratzeko, sartzen ari zarete informazioa dira 45 milioi byte. Momentu batek, klik, jazta. 45 milioi byte. 45 megabyte. Egiten duzu argazkia eta esaten duzu, ze polita, bialuko diot lagun bati. Bueno, 45 megabyte saiatzen bazarete sartzen mezu baten, dokumentu erantzik moduan, esango dizue hori izugarri handia dela eta ez duela nahi. Baina eske hor bitartean zerbait gertatu da, zuen kamarak zerbait egin du, ze begiratzen badituzue argazkiak ordenagailuan adibidez, eta esaten diozu, informazioa, 45 megabyte izan behar zituen argazki horrek, han ez ditu 45 megabyte. Igual 6 bakarrik ditu, edo 5. Eta non geratu dira besteak? Besteak geratu dira, matematikak jan egin ditu, lapurtu egin dizkizu. Argazkiak daukan, atzean daukan puntu JPG hori da byte galera horren galera edo aurreste, esan dezagun gauzak ez dira galtzen, aurrestu egiten dira, da horren erruduna. Egiten duena da, izugarrizko informazio gorde prozesu matematiko bat bitartez aukeratu gordetzeko zenbaki zerrenda bat ez dena hasierakoa. Askoz laburragoa dena. Hori ezin da zuzenean egin, lehen 45 milioi byte bagen euskan, horietako bat edo beste pixka bat aldatuta ze horrekin mantentzen duzue byte hori. Hor erabiltzen den tresneria matematikoa da, ez dakit esan goi mailakoa, baina gutxienez aurreratua, ez? Ez da matematika arrunta hor sartzen dena. Harin esango dizkizuete gauza matematiko batzuk, oinarrizko ideia matematikan dator duela 200 urtetik, ez du zer ikusirik noski argazkiekin, hori ere gertatzen zen, Fourier izeneko frantziar matematikari eta politikari batek, horregatik dago mapa hori hor, horko prefekta izendatu zuen Napoleonek, eta hor pasatu zuen bizitza, parte handi bat, lan politikoan, eta hala ere denbora horretan egin zuen bere lan zientifiko honena ere, bazuen hastia, ez dakit horrengo politikariek hastia daukaten zientziara dedikatzeko, baina horrek bazuen. Eta, hori da bere obra nagusia, berak aztertzen zuen haren edapena, eta berak egin zuen deskubrimentu matematiko, teoriko bat, eta zen osagai batzuk erabilita, eta, zientzian pixka bat ezagutzen duzuenak hori dira funtzio trigonometrikoak, osagai horiek erabilita, edozein matematikariok deitzen dugun funtzio, deskonposatu daitekela, deskonposatu zer esan nahi du, halako errezeta moduko bat eman. Errezeta bat esan ez, hauetariko bakoitzetik zenbat hartu behar dut, gero denak batuta, funtzio hori lortzeko, ez? Berak, deskubritu zuena zen, nahikoa zela hauek guztiak oinarrian jarri eta horiekin beste edozein gauza osatu. Deskubrimentu matematikoa da eta teorikoa da, behar ditugu infinitu
koefiziente, infinitu zenbaki horretarako. Gero praktikan infinitua matematikari buruan existitzen da, baina praktikan ez. Baina praktikan ideia, oinarrizko ideia horixe bera da. Badaude oinarrizko osagai batzuk, eta horien arabera deskonposatzen da. Hori da lehenengo partea. Eta bigarren partea da, eta batzuk asko oso gutxi aportatzen dute. Pentsa ezazue, ez dakit, hainbeste osagai sartu behar badituzue salda baten, batzuk hain garrantzi txikikoak dira, kentzen baditugu ere ez da inor enteratuko. Hor da, horretan datza oinarrizko ideia, ez? Hau zen adibide bat, eta erakusten badizuet hau alde batetik eta hau bestetik, dara da pentsatuko duzue berdina direla, eta bigarrenean kendu egin ditut koefiziente hori, 0 egin ditut batzuk, ez? Barkatu. Txikiagoak badira, are gutxiago nabaritzen da desberdintasuna, ez? Horretan oinarrituta, asmatu zuten JPG deitzen den konpresio sistema. Konprimatu da zerbait handia dena txikiagotu, ez? Eta egiten dena da argazki batek behar duen informazio hori guztia modu txikiagoan gorde. Galtzen da zerbait? Bai, ez da gordetzen hasierako informazio guztia. Gordetzen da informazio hurbildua. Lehen esan dizuedana, ez? Egiten da deskonposaketa bat, eta 0 egiten da, eta hori ez da gordetzen, gutxi aportatzen duena. Horrekin lortzen dena da, informazio gutxiagorekin, irudi hurbildua eman, ez hasierakoa, baina hurbildua, baina lehen esan dizuedan moduan, galtzen den hurbiltzen kolore bakoitzari mugitzen zaion apur hori begi arruntetarako ez da, gure ikusmenerako, ez da nabarmena. Ez da nabarmena edo izan daiteke nabarmena, guk aukera dezakegu ere zenbat konprimatu. Baina normalean egiten den konpresio arruntean hor begiak ez du nabaritzen. Beste gauza bat, ze tamainatan ikusten dugun irudi hori. Horregaitik esaten nizuen, ez du dala ulertzen, zertarako behar den 40 megapixeleko kamera bat, ze guk egiten ditugun argazki arruntetarako askoz gutxiagorekin ez dugu nabaritzen diferentziarik, ez? Orduan, argazki arruntetarako askoz informazio gutxiagorekin ondo ikusten dira irudiak. Orduan, hor sartzen da matematika, konpresioa egiten, konprimatzeko irudia. Hau, hor nonbaiten jartzen du, 1992an ipini zen martxan, prozedura hau. Eta, hau zan esateko, berez ez du zuzenean lan egiten koloreekin, ez da sartzen bakarrik esan dezagun, hau gorde nahi dugu, egingo dugu olako eragiketa bat, eta, kolore antzekoak emango ditugu. Badute oinarrian beste gauza bat, eta da ulertzea zelan funtzionatzen duen gure begiak. Eta orduan garrantzi handiagoa emandakioke gauza bati edo beste bati. Eta erabiltzen dira 3 parametro hauek, luminantzia, krominantzia, urdina eta gorria. Baina, honetaz ez dut, esango nik ere ez dut ulertzen, hor tripetan zer dagoen. Markatu. Hori asmatu zenean, ez dugu pentsatu behar bakarrik asmatzen dela argazkiak egiteko, ez? Edozein irudi gorde behar dugunean, edozein irudi digital, interesgarria da konprimatzea. Irudi edo beste gauza bat, ni irudiei buruz ari naiz, baina pentsatzen baduzu soinuan, audioan, ez? MP3, denok daukazu MP3 entzun da. MP3 da konpresio sistema bat. Audioari egiten jako olako konprimatze bat, eta 10% geratuta ondo, esan dezagun ondo mantentzen da. Eta aprobetxatu egiten da konprimatzeko posibilitate hori. Orduan, irudi guztia konprimatu aldira. FBI-k zeukan
izugarrizko atzmarken artxibo bat. Hori edozeinek sinestuko luke, kontrolatuta edukiko zuela alzuen guztia. Baina atzmarka horiek ziren, izan dezagun, tradizionalak. Pentsatu zuten, hau digitalizatu behar dugu eta ordenagailuetan sartu. Zer egingo dugu horretarako? Konprimatu, digitalizatu eta konprimatu, ez? Eta erabili zuten, orduan, JPG sistema ze horretarako eskura zeukaten. Zer gertatu zen, ez ziren gustura gelditu. Zergatik, gauza bat aprobetxatzen duena JPG metoduak da pixel batetik bestera ez dela kolore salto handirik egoten. Aldaketak egoten dira argazki baten, pentsazazue zenbat milioi kuadrotxo dauden, aldaketak gertatzen dira leku gutxitan. Non, ertzak edo daudenean. Alde batera kolore bat badaukazu beste aldera, hor ertzak formatzen diren lekuetan hor aldaketa handiagoa daude. Eta hori JPG ez du ikusten. Baina FBIk pentsatu zuen atzmarketarako hori oso garrantzitsua zela. Hain zuzen, beraia interesatzen zaiena da justu lerro txikiak, ez? Eta orduan egin zutena izan zen lehiaketa bat deitu eta eskatu beste konprimatzen modu bat hobeto egokitu zitekeena atzmarketarako. Hori izan zen 1983 urte horietan, ez? Eta bide, esan nahi dut, alde batetik, oinarrizko ideia esan dezakegu dela aspaldiko Fourierren ideia hori, badaude osagai batzuk, deskomposizioa egiten da, kentzen da gutxien balio duena eta hori guztia, baina ez dira funtzio trigonometrikoak erabiltzen dira beste objektu batzuk, eta oso modernoak ziren momentu horretan, ze asmatu ziren, hasi ziren teoria matematikoa egiten, 1980ko hamarkadan. Guk ezagutu ditugu sortzen, nolabait matematikoki, ez? Eta hauek ziren hasi zirenak horretan, ingeniari bat, fizikari bat, elkarren artean ingeniariak egiten zuen lan Frantziako zelanda enpresa hau, Elf enpresarako, eta berak egin behar zituen azterketa batzuk bilatzeko non dagoen gasa, horretarako bide bat okurritu zitzaion, bere lagun fizikariarekin prestatu zuen, eta hirugarrena da matematikari bat, berak ikusi zuen aurrekoen artikulu bat, eta ikusi zuenan erabiltzen ari ziren zerbait, berak egindako ikerketekin antza zeukala. Eta hortik asmatu zen teoria matematiko berri bat, eta aurrekoa ez bezala, ze aurrekoa teorikoa izan zen urte askoan, eta gero hasi zen noizbait erabiltzen, hemen teoria eta aplikazioak iaia aldi berean sortu ziren, dena batera sortu zen. Izen Frantzia ondelet izan zen, gero pasatu zen ingelesera, eta hori da gehien ezagutzen dena munduan, wavelet, euskeraz ez dakitu nizkak edalako zerbait esan beharko genuke itzultzen hasita. Hauek dira beste gazte batzuk, orduan gazteak ziren, hasi zirenean honetan lanean, eta itxura aretako funtzioak dire, funtzio trigonometrikoen orde sartu behar direnak. Zein da abantaila? Abantaila da lokalizatu, matematikoak izaten dugun modean, lokalizatu daitezkela, hau da, eman aldiogu garrantzi handiagoa toki batzuei beste batzuei baino. Eta hori da zuzen FBIk nahi zuena, eta gero ez FBI bakarrik, beste gauza batzutarako ere badio du. Horretaz hitzein baino lehen, JPG berak erabili zuen teknika ez hori horren antzeko gero bat baino gehiago daude, nahi dut
naiz eta osagai berak erabili modu baten edo bestean, eta beste bigarren JPG bat proposatu zuen 2000 urtean, ez dituena Fourierren funtzio trigonometrikoak erabiltzen, hauek erabiltzen dituena. Dena dela, zuen kameran geratzen dena, da hasierako metodua, hau ez da JPG 2000 ez da erabiltzen. Zergaitik, kostu handiagoa dalako, kostu ez dirutan, ez derrigorrez dirutan, kostu, kalkulu kostu eta ez du merezi. Argazki arruntetarako ez du merezi, baina gauza batzuetarako merezi du, adibidez. Atzmarketarako, baina ez horretarako bakarrik. Adibidez, zine pelikulak, ez dakit denak, baina gordetzen dira konprimatzen bide horrekin, JPG 2000-rekin adibidez. Bueno, ikusten duzuenez, gauza modernoak dira, modernoak ez aplikazioen ikuspegi bakarrik, baina beste honen moduan matematika oso modernoa erabiltzen ari dira, eta gertatzen ari dena da aldi berean elikatzen dutela aplikazioak eta teoriak. Teoriak aurrera egiten du, eta aplikazioetarako behar diren gauzak ematen dituzte problemak matematikari teorikoek ere lan egiteko. Eta horietako bat, lehen argazkian agertu den Yves Meyer horrek behin hemen gure unibertsitatean emandako hitzaldi baten kontatu zigun, eta zen behar dute teknika on bat espaziotik datozen argazkiak konprimatzeko. Zekaro hor, egiten duten argazki bat ona bilatzea hori bai kostatzen da oso urrunetik, eta hau orain dela gutxi egindako argazki hori da, Ultima Thule agertu da egunkarietan, ikusi badute hor Plutonetik aruntzago dagoen patata bikoitz hori. Bueno, pues holako argazki bat edo beste dozen, han doazen kamarak ahalik eta hobetoen programatu behar dira jakiteko zein den holako argazki baten gauza importantea eta horretan azpimarratzeko, orduan JPG ez du berdin zaio non dauden argazkietan, bueno, pues horretan ari ziren teknikak hobetzen. Bueno, hau kuriositatea modura esaten dizuet. Argazkiak dira, esan dizuet, zenbaki zerrendak, ez? Izugarriak. Baina makina bati erakusten badizkiogu aurpegiak adibidez. Pues zerbait egongo da errepikatzen dena. Etxeak zerbait egongo da errepikatzen dena. Eta ez dakiz zer, orduan, makina bati irakatzi aldiogu esaten zer dagoen argazki batean. Pues horretan badago jentea lanean, MIT-n adibidez, egunen ikusteiagotan ere, eta sartzen bazarete hor web horretan, bueno, edo jartzen baduzue ezin recognition demo, zuek sartu alduzue argazki bat eta berak esaten dizue zer ikusten duen. Eta adibidez argazki horretan, bueno, hemen hau da agertzen dena, eta ikusten duzue nahiko ondo asmatzen duela, dagoela kostaldea, dagoela itxasua, hemengo amildegiak, eta hurrengoan, pues, hemen aldatu egiten da, baina proportzioan, eta, bueno, ezagutzen du, ez? Zerbait ezagutzen du. Beti ez asmatzen, Nik beste proba baten adibidez, area agertzen santokian, esaten zuen zela indusketa arkeologikoa, nahaztu zen zerbaitekin. Baina entretenitu nahi baduzu, doainik da, sartzen duzu argazkia eta momentuan esaten dizu zer ikusten duena. Bueno, pasan adin orduan zineaz zerbait esatera, eta ez dakiz ordu den. Naiz helduko amaiera. Bueno, zineaz, esan daiteke lehenengo gauza da aurrekoaren moduan. Zinean aldatu dena da, ez direla, bueno, ez dakit jarraitzen duten, zenbeti daude, orain jentea ere badago argazkiak egiten dituena pelikulekin, pues zinean ere bai, segurunik, zeluloidekin. Baina, bueno, lehen olakoak ziren,
ezagutzen duzu, hau da, orain dela gutxi agertu zen Mintxo pertsonaia honen, duela 40 urteko pertsonaia honen komikiak berragertuko direla euskeraz, eta hain zuzen hau zen Berriak zekarren irudia, eta ez dakik gaurko gazteek ezagutuko duten zer den hori, baina bueno, aspaldikoa bai, zelan pelikula pasatzen ziren makina hauetatik, eta bueno, trabatzen bazen, pelikula gelditu egiten zen, eta holako historia guztiak, ez? Bueno, podaren badirudi pelikulak ez direla horrela egiten dira digitalak, eta beste guztia, aurreko moduan. Baina matematika zinean, hori kontatuko banizu berriro, izango zen errepikatzea, ez? Orduan, beste alde batetik esan nahi dut, zelan sartzen den eta zelan sartu den matematika zinean. Izenburu hori jarri diota, The Mathematical Way to the Oscars, oda bide matematikoa Oscarretara, hori izan zen duela pare bat urte, biterdi edola. Santiagon egon zen Kongresu Matematiko aplikatu eta industrial batean, egon zen inguru baten eta hitzaldi batzuen izenburua, ez? Jente guztiarentzako izan zen, ez bakarrik adituentzako, ez? Eta, bueno, hortik hartu dut, gero aipatuko dizuet nor zen islarietako bat. Zinean, matematikaren beste aplikazio bat izan da orduen ordenagailuak ekarri duena. Eta hor aipatu behar da, pertsonaia bat da, hau George Lucas, ezagutuko duzue, Star Wars, eta orduko garaitik, ez? Ze bera izan zen, berak argi ikusi zuen erabili behar zirela, efektu berezietarako eta tresna berriak. Eta egia esan, tresna berriak zen dut ordenagailuak eta konputazioa eta hori guztia, ez? Eta egia esan hori, ez dakit, 1970ko hamarkadan ikustea, ez dut zen asko ikustea ja, ze orduko ordenagailuak eta gogoratzen dituenak, orduan inork ez zuen ordenagailu bat ikusi. Beti zeuden traste handiak ziren, ez dakit non, ez zeuden pantailak eta, baina berak ja pentsatzen zuen hori erabilzitekela eta sortu zuen enpresa bat 1975ean eta bere enpresaren helburua zen Star Wars pelikularen efektu bereziak egite. Kostatu zitzaion produktorea konbentzitzea, baina azkenean pelikula egin zen eta oso arrakastatsua izan zen, ez? Enpresa hori oraindik existitzen da. Eta enpresaren helburua da ordenagailuz sortutako efektu visual, efektu bereziak sortzea, ez? Eta aitzindari izan zen gauza askotan. Enpresa horrek, bilatzen baduzue Wikipedian adibidez, daukazue zerrenda luze bat, zenbat gauzatan izan den lehenengoa. Lehenengoa hau eta bestea egiten, ez? Oscar saria 16 aldiz irabazi du enpresak. Osea, enpresak egindako zerbait. Garrantzi handikoak izan ziren ja efektu bereziak batez ere 1980ko hamarkadatik aurrera. Hau, pertsonaia hau, Dennis Mooren, enpresa horretakoa zen, oso gazterik sartu zen, asko sartu ziren 1979an edo uste dut George Lucasek kontratatu zituenean batzuk, oso jente gaztea zen. Igual gazteak izan behar ziren, ez? Olako abenturetan sartzeko. Eta sortzi Oscar sari irabazi ditu, esan nahi du berak egindako efektu berezia, berak eta bere taldeak. Ez da, iratzen baduzuen hori ematen duten Oscarra, beti daude lau edo bost izen, ez? Eta honek sinestu zuen egin behar zirela efektuak eta ordenagailuz, eta adibidez, esaten dutenez, bera izan zen, komentzitu zuena Steven Spielberg, Jurassic Park horretan erabiltzeko ordenagailua zer egiteko, teknologia digitalez sorturiko izaki bat, sorturiko dinosaurioa erabiltzeko. Ez maketa bat. Egiten dituzten maketak eta ez dakiz zer, antza badirudi horrek ematen zuela oso plastikozkoa edo zela. Eta hor erabili ziren efektu digitalak, efektu bereziak egiteko ordenagailuak. Lehenengo aldiz pelikula batean.
osorik, ze antzalen arteak edo satiak eginak zeuden. Eta efektu berezi honenen Oscar saria irabazi zuen pelikula horrek, Jurassic Park horrek. Orduan, ordenagailuz egiten denean, beti dago, diseinu horretan beti dago matematika atzean, ez? Nabarmenago batzutan, beste batzutan baina. Adibidez, animazioa. Animazioa da mundu bat, pelikulak asko aldatu diren. Ikusi baituzue, gogoratzen baituzue aspaldiko, ez dakit Marrazki bizidunak edo olako eskuz edo pintatutako pelikulak, eta orain egiten diren animazio pelikulak guztiz ezberdinak dira. Oraingo animazioak beste, ez dakit alako volumen bat, eta daukate ez, ordenagailuz egiten dira. Eta hemen, enpresa nabarmen bat da Pixar. Pixar sortu zen, George Lucasen horko enpresa horretatik sortu zen ere, eta 1969an Lucasfilm zen berak egin zuen taldea edo, eta ordenagailuz egin zen lehenengo luzemetraia, pelikula osoa ordenagailuz egin zena izan zen Toy Story. 1985an, eta hori Pixarrek egin zuen. Eta hor zuzenean zeuden ja matematikariak eta konputazio zientziako jenteak eta zuzenean lanean. Hau da El Paiseko notizia baten titularra, duela urte batzuk idatzitako, 2014an idatzitako artikulu batena, eta saltzen zuen Pixarrek erabiltzen duela matematika, gu engainatzeko nolabait, ez? Esaten du hor los números, baina, berez, los números, baina hori matematika aipatzen denean, baten du beti números, formak eta geometria eta gauza asko daude atzean. Hau da, Santiagon, aipatu dizuedan, mitin horretan, hitzaldia eman zuen matematikaria, Josef Turan. Josef Turan da UCLA, Los Angeleseko Unibertsitate horretako matematika aplikatuko katedraduna. Bera matematikaria da, matematikan lan egiten du eta ikertzen du eta hori guztia. Baina berak egiten du lan Pixarren. Horestak jarraitzen duen. Denbora guztian ez segurenik ezean kontrolatuta dago, baina Pixarrentzako egiten du lan, ez? Eta animaziorako gauza batzuk oso zailak dira egiten eta enkargatzen diete egiteko, ez? Eta adibidez, Frozen pelikularako egin behar izan zuten elurraren simulazioa. Eta ulertu behar duguna da, ez da bakarrik elurra marrastea edo mugimenduak, partikulak, bata eta bestea, eta hori oso zaila da. Eta oso zaila zen, eta hori ez da egun batetik beste, hori ez dakite egiten, esan edo matematikaria izateak edo fizikaria edo ez dakit zer. Ez dut esan nahi matematikaria esan behar dela, baina matematika erabiltzen duen ingeniariak eta aldez aurretik ez dakit egiten, asmatu egin behar du, ez? Bueno, horretan ipini zen, ari zen gizon hau, eta bere ikasle izandako batzuekin. Hau da artikulu zientifiko baten izenburua, egileak eta ikusten duzuenez, batzuk daude unibertsitatean eta beste batzuk daude Walt Disney. Walt Disney Animation Studios Pixarrek Walt Disneyrako, Walt Disneyk erosi zuen Pixar gero. Eta ja garai horretan Pixar zen Walt Disneyren parte. Matematikariak zuzenean ari dira pelikula horretan lanean. Horra gertzen den estomakin da mutil gazte hori, 2013an egin zuen doktore tesia, Teranen zuzendaritzapean, Teran eta beste irakasle baten zuzendaritzapean, eta zuzenean joan zen Walt Disneyra lan egitera. Eta honen lan garrantzitsu bat, honen ez da inoiz pertsona batena, baina hau da nolabait izan zen ardura handia izan zuena, izan zen pelikula honetan, hemen Baiana deitu zen, norbaitek ikusi bazuen Baiana pelikula hori, Baiana deitu zen.
pelikula honetan ura, itsasoa simulatzea. Eta gauza batzuk zailak dira, beste gauza bat esaten dutena oso zaila dena simulatzeko da ilea, ze elementu asko dira, ileak banan-banan hartuta, baten mugimenduak eragiten du besteetan, eta orduan akoplatu behar dira gauza asko, ez? Bueno, pues hemen arazo bat zeukaten urarekin, egin nahi zuten ura itsasoa oso ondo, ze pelikula honetan, Baiana pelikula honetan, Polinesiako neska baten historia eto, holako zerbait da, eta orduan itsasoak behar zuen protagonista izan ere bai. Bueno, pues antza arrakasta handia izan zuen, esaten zuten oso benetako irudiak lortu zituela. Hau titularra hau da UCLA-ren notizia batena. Eta, pues, hauek hitzak dira gizonarenak, ez? Simulatu behar izan zutela itsasoaren mugimendua, baina zipristinak ere, osea, tantak eta, bueno, pues hori da, hori zala euren lana. Eta horretarako erabiltzen zutela, ikusten duzuen hor, matematika, fisika eta konputazio zientzia pilo bat. Fisika, fluidua ondo ulertu behar dira olako gauzak, ekuazioak idatzi eta olako bat. Denpora askatzen du, hori ez da urte bete edo zenbat egon ziren hori lortzeko. Gero, garatzen dute software bat eta horrek balio dezake beste gauza batzutarako. Adibidez, aurrean aipatu dizuedan Josef Teranonek, esaten du, berak garatu dituen softwareak animaziorako, orain erabiltzen ari dela medikuei laguntzeko. Bere web horrian dio virtual surgery, holako esan dezagun ebakuntza virtualak edo, gibelak eta holako gauzak simulatzen ditu, eta antza medikuntzarako ere balio dezakete. Bueno, eta hau bakarri da rendering da itzultzea zerera irudietara horre egiten dutena, eta ikusten duzuenez formula matematikoak eta matematika oso aurreratua, oso goi mailako matematika erabili behar izaten dute, oso berezia. Hemen azaltzen denez, matematikako atal asko behar izaten dira, menperatu behar izaten dira olako gauzetan lan egiteko. Hori gu pelikulara ikusten dugunean, ez gara konturatzen zenbat lan dagoen horren atzean, zenbat lan ez da bakarrik teknika, teknika horren atzean dagoen zientzia asko. Eta matematika diodanean, matematika da laguntzaile beste gauza baterako, ulertu behar da fisika, ulertu behar da kimika edo biologia, edo ingeniaritza eta hainbat gauza batera. Bueno, ez dakizen bat denpora daukadan pixka bat bai. Hirugarren atala, aipatu nahi nuen irudigintza medikoan, irudi medikoetan matematikaren presentzia, matematika nondi dagoen, ez? Eta hau guztiz desberdina da, ez du zer ikusirik lehenengo konprimatze metodoekin, eta animazioarekin zuzenean ez, baina baliteke esan dizuetan moduan, Teranek esaten zuen bidetik, eurek erabiltzen dituzten gauza batzu baliagarriak izatea, ez? Bueno, zer ari gara aipatzen hemen. Medikuari gustatuko litzaioke, joaten garanean esan ez, ez dakit buruan, edo sabelean, edo zein gorputzeko edo zein lekutan min daukagula, berari gustatuko litzaiokena da barrutik ikustea. Horien moduan. Burua zabaldu, haren moduan burua zabaldu, begiratu eta gero itxi barriro. Baina hori ezin da. Ez hor ez beste leku batzuetan, ez? Orduan, barruan ikusteko, batzutan zabaltzen dute, baina askotan ezin da gauzak. Barrutik ikusteko aurrerapen handia izan ziren isaizpiak. Isaizpiak 19. mendearen amaierakoan Röntgenek deskubritu zuten balio zutela gure gorputz barruko irudi batzuk lortzeko, ez? Zergaitik radiografia tradizionala sari naiz, ez?
zerbaitik, argazki baten moduan, argazki batean zer da argazkian agertzen dena? Argazkian agertzen dena da argiak zeharkatzen ez duena. Kristal bat jartzen badiogu eta zeharkatzen badu, kristala ez da ikusten. Gu erdian bagaude gu agertzen gara, ez? Isaizpiak zeharkatzen dute azala. Orduan, azala ez da ikusten. Baina ez ezurra agertzen da. Hori, radiografia tradizionala eta argazkia oso gauza antzekoak, argazki tradizionala oso gauza antzekoak dira. Baina horrek erakusten digu isaizpiak zeharkatzen ez duen zerbait. Gauza gure barruko ehun bigunak, parte bigunak ikusteko ez du balio. Asmatu zituzten kontraste batzuk, sartzen zuten urdailean alako papila zuri bat eta holako historia batzuk, baina altzutena, ez? Baina adibidez, burmuina ikusteko ez zuen balio. Bueno, hor, duela 60 urte inguru, pertsona bati bururatu zitzaion ideia bat, eta horrek eman du aukera bat, ez? Eta tomografia deitzen den. Lehenengo ulertu behar duguna da, irudia izango dela plano batean dagoen irudi bat. Pentsaz oso burua, edaki burua hemendik ona, hor plano horretan geratzen denaren irudia lortu nahi dugu, ez? Tomoz da xerra bat egitea. Eta demagun hori dela, barruan dagoena. Gu gaude kanpoan. Guk ez dugu hau ikusten, zuek ikusten duzue, baina hau ez dugu ikusten. Tampoko lerroa da gure buruaren perimetroa esan dezagun eta barruko hasta ikusten. Gizon honek, fizikarioa da, Hego Afrikarra, eta egiten zuen lan Lurmuturririko Cape Towneko ospitaletan, eta berari bururatu zitzaion, isaizpiak erabiltzitezkela gorputz barruko irudiak egiteko, baldin eta matematikak laguntzen bazio. Zertan? Begira, isaizpi bat hemendik sartu eta hemendik irteten denean, hau da, hemendik sartu eta beste aldetik irteten denean, intentsitatea galtzen du, pasatu behar duela hortik. Baina badago formula bat, fizikariek dakite, esaten dutena, irteerako intentsitatea da sarrerako intentsitatea bider olako gauza bat. Olako gauza bat da, nahi baduzue, hemendik ona, zeharkatzen duen bidean, aurkitzen duen hor ehunen gauzen, dentsitatearen batez besteko. Nolabait ulertzeko. Demagun, batez besteko bat, ez? Hemendik ona ginoko batez besteko bat. Hau pisuagoa bada, astunagoa bada, hemen zati honek gehiago balioko du, hemen gutxiago, hemen... Batez besteko ematen badiazue, nik ez dakit hau hemen dagoen, zenbat dagoen bakoitzetik, hau luzeagoa den eta hau txikia, hori ez dakit. Batez besteko bate balio duena. Gizonaren ideia izan zen, nik hori egiten badut norabide guztietan, direkzio guztietan, lortzen ditut batez bestekoak norabide guztietan. Hori nahikoa da gero kalkulatzeko horren bitartez barruan zelan dagoen banatuta. Eta berak ezekien erantzuna horretarako, galdera matematikoa da. Ezagutzen ditugu datu batzuk, datu pilo bat, eta ezagutu nahi dugu datu horiek nondik datozen. Matematikan hori deitzen da alderantzizko problema bat, ez? Berak ez zeukan erantzunik, galdetu ziren kontatzen zuen ez gero matematikari batzuei eta ez zuten jakin erantzuten. Bera saiatu zen bere kabuz bilatzen erantzun bat, partziala lortu zuen, eta publikatu zituen artikulu batzuk esanez, behar bada honek balioko du, irudiak egiteko, ze horrek balio badu, gero nik irudi bat sortzen dut lortutako mapa baten moduko bat lortzen dut, eta hori da barruko irudia, ez? Eta hain nahi sartu barrure. Eto zabaldu burua. Modu teorikan planteatu zuen, artikulu horretan, batetik ez eukalako mediorik ere, hau zen 1962, eta ordenagailuak egin beharko zuen hori, ez egan hainbeste garatuta.
berak ezekiena zen matematikak erantzuna bazeukan problema horretarako. Eta erantzuna zen posible zela datu horietatik barrukoa berreskuratzea. Hori gero jakin zuen berak, baina momentu horretan ezekien. Hau da parte matematikoa horretarako. Baina handik lasterrera, gizon honek, hau da ingeniari ingeles bat, horrek gauzatu zuen bide hori, gauzatu zuen eta egin zuen makina bat, kapaza zena datu hori ekartzeko, da isaizpiak pasatu adibidez burutik, osea, plano batean norabide teorian matematikarentzat guztietatik izan beharko zen, guztiak infinitu dira, hori ez da existitzen errealitatean, baina berak egin zuen hori, gauzatu zuen hori, eta lortu zuen irudi bat. Hau da lehenengo eskanerra. Hau, inoiz eskaner batetik pasatu behar izan baduzu edo ikusi baduzu makina, horrek ez eukan. Oraingoak ez daukate olako antzik, ez? Munduko lehenengo eskanerra probatu zutena, jarri behar zutenan zerbait eskanerra egiteko, izan zen gizon honen burua, bera jarri zuen bere burua gantxe. Eta lortu zuten irudiarekin, horti dago liburuetan eta begiratzen duzu eta esango zu, posik egote horrekin ere, han gauza erdi, baina horrek oso posik geratu ziren, ze lehen urratsa zen, hori posible bada egin alda. Hori izan zen 1979 inguruan. Bide batez, hau jarri behut hemen, hau igual ezagutuko duzu zer den, musikatik ezagutuko duzu, hori izan Beatlesen diskoetan agertzen zen EMI enpresa, enpresa berak zeukan atal mediko bat. Segureztu zer ikusi musikarekin, eta hor egiten zuen lan gizon honek. Hor deskubritu zuten, hor sortu zuten lehenengo eskanerra. Orain gehiago dute eskanerrek makinak olako antza, hori da produzitzen dituzten irudiak, eta biei fizikariari, ideia eduki zuen fizikariari eta lortu zuen ingenieriari eman zieten Nobel saria handik laster, normalean Nobel sariak beranduago ematen dira eta oso garrantzitsua izan zen hamarkada horretan eskanerraren invento hori. Beste gauza bat ezagutuko duzuena da batzutan ez digute eskaner bat egiten digute erresonantzia bat. Helburua gauza bera da gure barruko irudi bat sortzea eta egun bigunena. Adibidez, zuntzak, muskuluak eta olakoena, askotan esaten digute, erresonantzia bat egiten digute eta deskubritzen dute hor daukagula zuntzak apurtuta edo baterak izan. Hori desberdina da, horrez dira isaizpiak erabiltzen dira eremu magnetikoak. Baina eremu magnetiko horien bitartez hartzen dira datu batzu, uraren molekulak egun desberdinetan zelanduan, kopuruak hartzen dira, Osea, hor gauza bera daukagu aurrekoaren moduan. Guk hartzen dugu informazioa orokorrean, modu askotatik. Eta hortik egiten duguna da gero eraiki irudi bat. Bai lehenengo aurreko kasuan, eskanerrean, bai erresonantzian, sortzen dugun irudia ez da radiografia tradizionaletan moduen platen edo agertzen den zerbait da, matematikoki eraikitzen den irudi bat. Datu batzuk hartuta, eta ez zuzenean datuak hartuta, baina datu horiei formula batzuk aplikatuta. Hauek ere, hau asmatu zutenak lortu zuten Nobel saria, bide batez kuriosia baukazue begiratzeko ikusiko duzue eztabaida handia egon zela Nobel sari horrekin, batzuk besteren batek merezi zuen ere diotenez. Eta, hau da eskema aparatoso bat, bakarrik erakutsi nahi nizuen, zer den erresonantzia, bakarrik erakutsi nahi nizuen hemen agertzen da zerbait, deitzen dena Fourier transform, eta itzultzen gara lehengo gizon horretara, duela 200 urte matematikarako utzi zizkiguna hori, funtzio trigonometrikoen erabilera eta abar, eta hemen ere azkenean antzeko metodoak erabiltzen dira.
hau izango litzateke makina bat, ez da beste aldean oso, ez dakit desberdina, seguru eurentzat oso desberdina dela. Alde batetik da izaizpiak erabiltzea arriskutsua izan daitekela, kopuru handian, resonantziak alde horretatik ez dira hain larriak. Eta hemen oinarrizko eskanerra eta resonantzia aipatu dizuet, baina orain egiten direnak ere, da ordenagailuen bidez, irudimentsioko irudiak egiten dira irudi planoak eta gero elkartzen dira, hori ez zegoen duela 40 urteko asmoetan, baina oraingo bideak, oraingo kalkulu ordenagailuen indarrak eta ahalbidetzen du hori guztia, ez? Hau duela 25 urte edo, Estatu Batuetan, gutxienez Estatu Batuetan konturatu ziren oso garrantzitsua zela mundu hau, eta sortu zuten batzorde bat eta irudigintza medikoan lan egiteko, eta hor behar dire betiko moduan, guztia moduan, oso talde multidisciplinarrak, behar dire matematikariak, behar dire fizikariak, ingeniariak, konputazio zientzialariak, denetatik behar da, eta hori da orduan atara zuten liburu bat, gida moduko bat, eta aipatu dizkizue da hori ez gain, agertzen dira beste irudi mediko moderno asko, beste teknika batzuk, medikura zoaztenean esaten zuetenean beste batzuk hor ere zelan aplikatzen diren matematika eta beste zientzia batzuk, ez? Matematika eta fizika liburuan aipatzen direnak. Bueno, eta ja nahikoa izan da, eskerrik asko denoi entzuteagaitik.